Beto, hauek? A ber. Apa, kaixo. Zarzio prest, erantzuteko galera batzuk. Bai. Izango zenuke azitaren bat onako batekin? Bueno, bai, berarekin. Ba, berarekin izango nuke zita bat. Mutiagaz. Beragaz? Neskiagaz? Bai. Eta zergatik? Nire gustuko delako. Ba, imagino, deko zuela beragaz. Sortzi zita. Eta esatetzuela transexuala dela. Hombre, nahiko sorpresa izango litzateke. Ze ez duzu, espero. Hombre, a ber, niretzak gogorra izango zan. Oztopo handia izango zan, oztopo handia izango zan. Baina, zein izango zan arazoa, ze beran ezkio sentitzen badan. Osa, berari ulertzen diot, baina berare ulertu behar dut neri. Bale, ja ez dela zure guztoko, ez da? Hori da. Ze paseko zan zure burutik? Ezer. Osa, zen nahi detetzen ez zera aldauko. Osa, guain arte guztu baldin bazait, ez dakit. Jarretuko zen nuke ezagutzen eta ber, bai. Zer. Baina, agian pizka bat beldur gehiagorekin. Baina zagaitzik bilurre. Belurre. Ba, transexuala delako, gizona zen eta ez dakit. Eta... Bale, eta imagino zauzela aplikazio baten, eta pertsona bat ezetu baino harina, oza, beragaz geratu baino harina, ezaten txula transexuala dela. Geratuko zinen beragaz? Niretzako, ba, agian bai izango zela zaila, gizon bat delako, niretzako. Perdón. Bazait, ba, eta trans izatea edo ez da zerbait kontuan hartziko. Fizikoki, oza, esan nahi deten, la horrela, ba, erakargarri egiten bazait, nik uste baiet. Ba, ez dakit, oza, igual primera esango nun, ba, igual hitz egiteari uste diot. Nei limitatuko zidan, ba, ez de logo. Gestio zaila izango zalako sozialkita, ba, orduan ja, ba, direktamente, nik uste esango nula bira, ba, nahiz beren jena hortan sartuko, ingo nukela el kobarde, eta jazta. Nik uste asko belaiteko zentzu hortan. Bueno, guk konkretuki psikologia ikasten deula ez, ba, kasu horretan nahiko informauta, bueno, hortan baga biltz, eta, bueno, nik uste asko belaiteko, bai.